hiri ezkerrak antolatutako gerrako umei buruzko erakusketak argi dugu Elgoibarrera. Erakusketa oso ezaguna da eta pixka bat esplikatzen du gerrako umeak. Atera zituzten Euskaditik eta eraman zituzten Frantziara, Inglaterrara, Belgikara, Rusiara, Unión Sovietikara. Aprobetxatzen dugu pixka bat baita ere gu Elgoibarren jarritzen dut 26ko elkartiak erakusteko zer egiten ari garen eta animatzen dugu jende guztia etortzera erakusketa honetara. Hemen daukagu pixka bat panel batzu dauzkagu jarrita. Elgoibarren jarritzen dut 26 elkartea saiatzen da gerra garaiko galtzaileen memoria pixka bat mantentzen, eta atzerago, ies egin behar izan zuten elgoibartarrak, gutxi gora bera, biztanletik eguneko 10 edo ies egin behar izan zuen, iruren 618 dira, hemen daukagu nahi dugu jende guztia etortzea, bere 600 elgoibartar dauzkagu hemen, ja jasota, ieslariak, elgoibarko ieslariak izan zirenak, nahi dugu jendea etortzea ikustera, eta, euren izenak hemen abertzea dauden ikustia, eta Espainian daude, guri baita ere, laguntzeko eskatzen diegu. Hemen egin genuen pixka bat beste gure hildo bat izan da, pixka bat enterratuta dauden, oraindik enterratuta dauden milizianoak eta ateratzea, egin genuen Madarixan saiakera bat, eta atera genuen miliziano bat, txakur bat bezala zagoena, bertedero baten zagoen enterratuta. Egundikan Elgoibarren dauzkagu pentsatzen dugu beste 15 bat pertsona dauzkagula 8 hilobietan lurperatuta eta lokalizatzen ari gara baita ere. Hemen dauzkagu pixka bat datuak atera ditugu fusilatuak, Elgoibarko fusilatuak zeintzuk izan ziren, 21 fusilatu dauzkagu. Hor, beste irudi batzuk eta bar. Eta, elgoibartarrak kartzeletan egon zirenak baita ere, dauzkagu batzuk, konzentrazio gunetan egon ziren beste elgoibartar batzuk ere agertzen dira, el Dueson, dela Argele, Surmer eta Gursen egon zirenak. Eta, gehixen bada, eskatzen duguna da, jendeak datuak eta dauzkanak, ekartzen dizkigu, gero eta datu gehiago jasotzeko buruz.